Egunon eta eskerrak eman Andrea sekzioan bezala bertaratu zaten guztioi. Egia esan guretzat ore bada, Euskaltzaindiaren jardunaldi hauetan parte hartzea, eta zentzu horretan eskerrak eman baita ere Euskaltzaindiari. Eta bestalde poza ere bai, azken finean Kutxa Fundazioaren helburu estrategikoen artean dago Euskararen bizi berritzean ekarpena egitea. Eta pozgarria da baita ere, Tabakalereko gune hontan, gure gune ere baden gune hontan, jardunaldi hauek hautarako ingurune izatea, ezta. Nei, hemen Urusarralde hemen da gure artean, eta berak esan zigun, lau minutu genitula, beraz, zentzu horretan, lau ideia edo lau gogoeta transmititu nahi nizkizueke. Lehenengoa, jardunaldi hauen helburuei erreferentzia eginaz, hasiko naizela, ez? Ez da erronka makala aurrean duguna. Batetik, hizkuntzen garapenak, korpusaren garapena behar du, premiazkoa da. Hizkuntzak sistemak bizia dira, gizakion beharretara egokitu behar dira etengabe, hizkuntza komunitate bakoitzak beharrezko duen korpusa behar du eta sortzen du. Eta bestetik, korpusa estandarizatu egin behar da hizkuntza garatzeko eta hizkuntza bizi mantentzeko. Euskara batuari gabe non ginateke gaur egun, ez da? Eta nola egiten da Euskararen estandarizazio 21. mendean, munduaren eraldaketak eta abiada izugarria denean, mundu digitala mundu errealaren parte denean. Egungo munduan hiztegi, kontzeptu eta errealitate berriak sortzen direnean. Euskaltzaindiak, euskalgintzarekin batera, Euskararen estandarizazioan egiten duen eta egingo duen lana estrategikoa da. Kontzeptu eta hiztegi berriak behar ditugu euskeraz, eta korpusa sortzen jarraitzeko eta garatzeko Euskararen estandarizazioan bidea egin behar dugu. Etengabean eta erritmo bizian, hizkuntza bizia eta adierazkorra eta eraberean zuzena ere izan dadin. Pentsatzen dut Euskararen korpusa baliabide digitalean bidez ere estandarizatzeak estatusa ere emango diola Euskarari. Euskara erabilgarria, bizia eta estandarizatua bada, Euskarak prestigioa, erakargarritasuna eta hiztunak irabaziko ditu ingurune digitalean. Bigarren ideia, erronka handia izan da ere, esango nuke, lehen aipatu ditu kontseilariak ere, abia puntua, nik esango nuke harrigarria ere badela, ingurune digitala dagokionean Euskarak hizkuntza gutxito izanik ere interneten duen egoera ona dela diotelako adituek. Baina ezin dugu erlaxatu, azken finean aurrerantzean ere asko dago egiteko. Izan ere jakina da euskara bizi berritzeko bizitzako eremu eta ingurune desberdinetan izan behar dela erabilia. Norbanako bakoitzaren pentsamendu, amets eta izatean, etxean, eskolan, lanean, aisialdian eta kalean. Eta baita eremu hauek guztiak zeharkatzen dituen eta gure bizitzetan gero eta presentzia handiago duen ingurune digitalean ere. Hirugarren ideiari dagokionez, jardunaldi hauetan ikusiko dugu euskararen eta gainerako hizkuntzen estandarizazio prozesuetan ingurune digitala eta baliabide digitalak aukera bat ere badirela. Erronka dira, baina aukera ere bai. Korpus digitala noiz nola bilakatzen da estandarra. Parte hartze zabala da ingurune digitalean korpusa sortzeko prozesuan eta pentsatzen dut korpus hau estandarizatzen ere horrela izango dela. Hizkuntzalariak eta teknologia digitaletan adituak, arlo desberdinetako espezialistak, enpresak, euskalgintza, eragile eta erakundeak. Eta nola ez, eta erdigunean Euskaltzaindia. Batzuetan iruditzen zait ez ditugula ezagutzen, baliatzen eta sozializatzen ingurune digitalean daukaguna eta baliabide digitalek eskaintzen digutena. Agian, batzuetan baliabideak egon badaude, baina ez ditugu ezagutu erabiltzen edota eragile eta erakundeak modu koordinatuan eta osagarrian aritzen dugu erronka. Kutxa Fundazioan bertan gure korpusa eta big data egoki kudeatzearen garrantziaz jabetzen hasia gara eta adimen artifizialak irekitako bideak ere baliatzen hasia gara gure lanean. Eta espero dut Euskararen estandarizazioan gure ekarpena egiteko bidean asmatzea. Azken hausnarketa bezala zabalago bat ekarri nahiko neuke gaurkoan jardunaldi hauetara. Ekologiaren begirada ekarriaz eta garapen erekudarekin loturan, ez? 21. mendeko euskararen garapen ereduarekin lotuta dago. Mundu mailako garapen eredua jasangarria izango da, hizkuntzen garapena jasangarria bada. Euskal Herriko garapen eredu jasangarria izan daiteke euskararen garapenik gabe eta euskara ingurune digitalean garatu gabe. Ekologiaren eta justizia sozialaren begiradatik aniztasuna, beraztasuna eta baita biziraulpenerako giltzarri ere. Mundu digitalera etorrita, mundu mailan ingurune digitala eleaniztasuna bada, garapenerako aukerak zabaldu egingo dira mundu mailan. Eta zenbat eta hizkuntza gehiago ingurune digitalean, orduan eta mundu eraldatzeko begirada eta aukera handiagoak. Orduan eta garapenerako eta estandarizaziorako aukera gehiago. Gurean adibidez, garapen jasangarriaren 17 helburuak lortzeko, euskararen garapena ere estrategikoa izango da, baita ingurune digitala dagokion ere.
Jefinan, bukatzea dela jardunaldi hauek hemen partekatu ditudan gogoeta hauei eta hemen bildu garen guztioi gainerako gogoetei erantzunak bilatzen lagunduko digute. Izdarien zerrenda eta jardunaldien begirada praktikoa ikusterik besterik ez da. Berezik azpimarratu nahiko nuke beste hizkuntzetako esperientziak ere partekatzeko aukera jaso izana. Gure aldetik, Kutxa Fundazioen aldetik, eskerrak eman eta gozatu dezazuela eta jarrai dezagula elkarlanean, eragile eta erakunde ezberdinetatik, ingurune digitalean ere, euskararen eta munduko gainerako hizkuntzen garapenean korpusa sortzen eta estandaritzatzen. Eskerrik asko.